Momentu, bata Maialenek hasieran aipatu duen ametsai lotuta, karrera euskera sinalizateko ametsai lotuta, 1989ko promozioa izan zen lehenbizikoa, handikatzea guztiak izan dute karrera euskeraz. Eta bigarren momentua, 2008 lehenbiziko aldiz, dekano bezala emakume bat izan gendunekoa. Baina zuzendaritzako gainerako kideak gizonezkoak ziren. Maialen? Zu zaitugu dekanua, zuzendaritza bilera, lehenbiziko bilera amaitu da, atera dia guztiak, eta bakarrik gelditu zea bulegoan. Zailtasunik anetzidan jarri, erreztasunik anezak, nere helburuak kumplitu ditu gizarte baten ametsak. Naiz gizonezkoz beteta dauden bulego honen lau ertzak. Naiz denak diren galtzatxak eta denak korbata beltzak. Kontestu hontan hasi naiz eta ez da berria niretzat. Hainbeste urte lan isilean ez da alperrik igaro, zailtasuneri jada ez diet begiratu nahi gehiago. Dekanoa naiz lanean nabil buru esku eta hau. Lehen emakume naizela entzuten jakokoteraino nago. Bada garaia pasa gaitezen simbolikotik harago. Denek bezala sarri sufritu, ta gutxi batzutan goza. Gizonezkoen lantaldea det, atsegina aproposa. Emakumeak nahiko nituzke, hori aitortzen ez naiz lotxa. Ez dut inoren eredu izan nahi, hori da titulu hotza. Bestei bidea zabaldu ezkero hartuko nukenik poza.